Oain plaza hau utzik ikusten dugu, baina normalean hau jendez beteta dago batez ere igandetan eta eguraldi onarekin. Gertatzen dena da hemen umeek ere futbolean eta baloiaz jolastu egin behar dutela. Ez dute beste leku aproposik horretan aritzeko. Eta hori dela eta baloikadak jaso egiten dituzten jendeak eta batez ere tabernaetako bezeroak eta bar, esaten digute ez dela bat ere normala, ez da, elkar bizitza eta batez ere segurtasuna bermatu ahal izateko, umeek beste leku batzuek izan behar dituztela prest haiek jolastu ahal izateko. Horregatik, behin baino gehiagotan, esan diegu udal gobernuari zabalditzatela behingoz ikastetxeko patioak, horiek bai direla leku aproposaiak futbolean edo dena delakoan aritzeko eta ez plazetan. Plazetan egon behar gara, lasaitasunez, segurtasunez eta disfrutatzeko lekua direlako. Era berean eskatu diegu, hemen kartela jar ditzatela, umeek eta gurasoek jakin dezaten nolabait baloia aritzea ez dela bat ere komenigarria leku honetan eta guztion onurako, elkarbizitzarako zein segurtasunerako.